bigarren zirkulutik bosgarrenera. Bosgarren zirkulu honetan bi olerki aurkituko ditugu. Lehendabizikoan lauaxeta ekartzen digu gogora atxagak, eta bigarrenean Lizardi. Biak gerraurreko euskal poetak dira. Lizardi gogora ekartzen digun olerkia da hain zuzen ere oraintxe entzungo duguna, baina errezitalariari bide eman aurretik badira hiru gauza argitu beharrekoak. Lizardi euskal olerkaririk handienetako bat da. Poesia metaforikoa landu zuen eta hizkuntza poetikoa itxuratu zuen lehen euskal poeta dugu. Oro har heriotza eta bizitza ditu gai nagusitzat. Natura zen bestalde berak gehien maite zuen gauzetako bat. Natura bizi eta sentitu egiten zuen. Bere olerkiak erabat simbolistak eta goxoak dira. Rimbaud olerkari frantsesak Europako lirikaren giltzarria izango ziren ikuskari baten gutuna eta itsaso ordia olerki liburuak idatzi zituen. Bere idazlanei esker, poesia simbolistaren aitzindari eta eredu bihurtu zen Rimbaud. Alosko torrea, Erdiaroko eresi batean, Alosko Beltranen eresian alegia, agertzen da. Eresiek maiteen heriotzak sortzen zuen min sakona abesten zuten. Bukatzeko, zera esan nahi dizuet. Mikel Laboa kantariak olerki hau abesti bilakatu zuela halako tango kutsua emanez. Alba duzue, entzun ezazue abesti hori oso ederra baita. Orain bai, entzun dezagun olerkia errezitalariaren ahotik. Lizardi, Rimbaud etorri duk itaz galdezka. Eta gu ere, irezain geundela esan zioagu. Ez intzela aspaldi azaldu etxetik. Eta belatzean eseri gaituk denok erlojua janez. Baina mezulari bidali diagu Alosko torrera. Eskilara luzetan, beleak usiatzen ote intzen ikustezan. Gero, kanpaiak entzun dizkiagu. Zakurra zaunkaka. Orduan sortu aiz bidetik balantzaka. Eta irekin aurrez aurre jarri garenean, zerraldo erori aiz gure oinetan. Eta gorpu gogorrintzen udazkenaren tronoan. Ertsi dizkiagu begiak, adiosik ez. Eta goizaldean, musika ezur batetan sarturik, oh, petit poet, piroteknia gabe lurperatu haugu baratzan.